Jarraituz, belaunetara paseko gara, belaunetan bardin, lehenengo. Belaunek elkarragaz, movimiento zirkularrak egiten hasiko gara 15 segundo alde baterantza, eta jarraitzen, beste alderantza, beste 15 segundo. Hau inoztien, hainkak zabalduko guz apurbet, eta bardin. Barrunantzen guz, movimiento zirkularrak, eta segiduen, beste alderantza. Beste 15 segundo, hau inoztien, gerrira pasiko gara. Gerri zen, hainkak sorbaldan parien, bueltak emoten hasiko gara, alde baterantza, hemen eskerrera, beste 15 segundo, eta hau amaitzien, beste alderantza, eskubetarantza, beste 15 segundo. Ondo, hainkan eta gerriko mobilidadie einoztien, gora pasiko gara. Honetarako, etxien topo baldo zuen eskoa bat, fragona bat, edo dozin palu, lagun garriz izen aldana, ariketa goitzeko, engogo aurreko partetik, atzeko partera, movimentuak. Buruen ganetik pasetik paloa, eta ukondoak estentzioan. 15 errepikapen ingo guz, eta amaitzeko, buruko mobilidadea paseko gara, zaman. Eingo alde baterantza, eskumeko eskuegaz, injerrengo guberantza eta samiegaz gorantza. 10 segundo bitxu bera, beste aldiagaz bardin. Hau inoztien, buelta batzuk emongo guz, alde baterantza, suave, eta beste alderantza. Honegaz, saioan lehenengoa zatize, amaitu txaten mongatxo.